Arratsaldeon, ongi etorri guztiok. Posesko misterio bakoitzak, Jainkoaren presentziak gugan sortzen duen poza agertzen digu. Posesko hirugarren misterioan, Jesusen jaiotzaren aurrean aurkitzen gara. Aur egina ikustean, gure bihotza unkitua gelditzen da, misterio handi eta eder honen aurrean. Maria, Jose, hartzaien eta magoen humiltasuna eska dezagun misterio hau bizi izateko. Gaur guretzat ere, Eukaristiazko misterioan, berriz ere presente egiten zaigu misterio bera. Hasi dezagun beraz, Eukaristiaren ospakizuna. Goazen elkarturik, piztuta fedea, Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Ohartxo bat, hasi baino lehen, nahi duenak aitormena, konfesioa egin, Pedroanen goda atzean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta Jainko Aitaren maitasuna izan bitez beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideok, bihotz garbi eta apalekoek bakarrik jaso dezakete Jesus den berri ona. Isilune batean, ireki gaitezen berak dakarkigun salbamenera. Jesus jauna, Maria gandi jaio eta gure zenide egin zinen Jainkoaren semea, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gure auleriak ezagutzen eta maitasunez ulertzen dituzun gizonaren semea, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, gu guztiok familia bat, bera egiten duzun aitaren lehen semea, erruki jauna. Erruki. Erruki dakigula Jainko guztiza altzua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi Jainko, era miragarrian moldatu duzu giza duintasuna eta era miragarriagoan eraberritu egizu gizatasunen gurekin bat egin duen zure semeak bat egin gaitzala berekin Jainkotasunean. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean Jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Zionen maitasunez ez naiz isilduko, Jerusalenen maitasunez ez naiz geldi egongo. Haren garaipena goizargia bezala agertu arte, haren salbamenak
zuziak bezala distiratu arte. Eta ikusiko dute herriak zure garaipena, errege guztiek zure ospea. Izen berria ezarriko dizute, jauna berak emana. Koroa eder izango zara jaunaren eskuan, errege diadema zeure jainkoaren eskuan. Ez dizute berriz deituko zapustua, ez da zure lurraldeari ere ondatua. Ene atsegina deituko dizute zuri, eta emazte zure lurraldeari. Atsegin izango baitu zugan jaunak, eta emaztetzat hartuko du zure lurraldea. Mutila neskatxarekin eskontzen den bezala, hala eskonduko da zurekin zure eraikitzailea. Senarra emaztearekin posten den bezala, hala postuko da zurekin jainkoa. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Ituna egin dut neure hautatuarekin, David neure morroiari zin eginez. Sendo esarriko dut betiko zure errege jatorria, menderen mende eraikiko zure errege aulkia. Zorionekoa zu pozik goresten dakien herria, zure argitan ibiliko da jauna. Zure izenean da egunero alaitzen, zure salbamen egintzaz arrotzen. Alleluia, alleluia. Bihar ezerestua izango da lurreko gaiztakeria, eta munduaren salbatzailea izango da gure erregea. Jauna zuekin, Espirituarekin, Jesukristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. aintza zuri, jauna. Jesukristoren sortzea honela gertatu zen. Maria, Jesusen ama, Joserekin ezkontzeko hitzemana zegoen eta, elkarrekin bizi izan baino lehen, haurdun gertatu zen Espiritu Santuaren egitez. Josek, Mariaren senarrak, gizon zintzoa baizen, eta ez baitzuen bere emaztea salatu nahi, ura isilean ustea erabaki zuen. Baina, asmori gogoan zerabilela, jaunaren aingerua azaldu zitzaion amezetan eta esan zion. Jose, Daviden ondoreko hori, ez beldur izan zeure emazte Maria etxean hartzeko. Honegan, sortu Espiritu Santuarengandik bai dator. Semea izango du, eta zuk Jesus ipiniko diozu izena. Hark salbatuko baitu bere herria pekatuetatik. Hau guztia jaunak profetaren ahoz esandakoa bete zedin gertatu zen.
Begira Virginiak zabelean sortu eta semea izango du, eta Emmanuel ipiniko diote izena. Jaunak esana. Zinit maiteok, sartzen ari gara, Jesusen zango nuke bizitzan, baina ikusiaz tartekoak izan diren guztiak hori posible egin dutenak. Gaur Jose santua dugu eta Maria ere. Gure kizofedeak sustraitzen da ezaela labur eta erabatean eskandaluzua. Jainkoak izan nahi du gizon bihurtzea. Hau izango banuken ere herrian Argelian, izango litzake sakrilegio handia. Gurekin nahi izan du gizakia izatea. Gurekin partekatu bizitzako abentura. Jakin, bere esperientziaz, zer den gizakien eguneroko bizitza. Eta gurekin salbazio bidea nola egin. Gizau izatea ez da, sinistea jainko bat dagoela bakarrik. Gizau izatea da aurkitzea zeozer, misteriotsua, kreazio osoen sostengu dena, jainkoa gurekin dagoela. Emmanuel horri. Nolabait gure bihotzak ikusi behar du fedez. Jainkoa dagoela gure bizitzaren bihotzean, gure gizaki historiaren barruan. Gurekin partekatzen gure nahiak, arazo guztiak, bizitza osoa. Eta jainkoaren solidaritza honek nahi du izan gure itxaropenaren sostengua dela. Gure lanak, gure borrokak ezin dute bukatu frakaso batean. Jainkoak nahi izan du guetako bat eta ezin du alde batera laga gure historia. Gure histori hau bertan aragi egin dena. Hau da, Jesus. Egi esan jainkoaren fedean guk kristau hori lagundu behar luke ez bakarrik eskerrak emateko. Baizik eta solidaritate honegatik eskerrak emateko. Eta baita ere gizakian gehiago sinisteko, konfidantza gehiago edukitzeko gure gizakian. Idazlari batek esan zuen, gizakiak dauzka gauza gehiago, dignitatea, merezimendu duenak eskertzea, alde batera lagatzeak baino. Eta hau egia dugu, gaur baita ere gure artean. Bake bidea, luzea da, bai, eta aurrera egin litzake etapak beterik bakarrik. Oztopo asko dira gaintzekoak. Baina, hainbat jendek sentitzen duen pake desioa, justizi eta egia, lehenago edo geroxeago bere bide irikitzen joango da. Ez gaude bakarrik. Emmanuel izena jarri zioten, hau da, jainkoa gurekin dago. Amen. Zenideok, eskadi ezaiogun jaunari entzun ditzala gure otoitzak. Maria eta Joseren etxean, familia bizitza elkarbanatu zuen jaunak, zaindu dezala bakean kristau familia guztien elkarbizitza. Egigun otoitz. Entzun arren jauna. Izaki guztiak, Kristo jauna ezagutzera hel daitezen,
eta bere inguruan betiko bil daitezela, galduta zeudenak bilatzera eta salbatzera etorria denez. Egigun otoitz. Entzun arren jauna. Gure gisa izatea hartu zuen Jaungoikoaren semea, izan dadila, negar egiten dutenentzat poz, gaixoentzat osasun, hilzorian daudenen babes, eta egun hauetan bakarrik eta triste daudenentzat goiko indar. Egigun otoitz. Entzun arren jauna. Gure familietan az dadin Jesus Jaungoikoaren seme eta gure salbatzailearen ganako bedea. Egigun otoitz. Entzun arren jauna. Jesukristo jauna, entzun zure Elizaren otoitza eta egizu zinez dezagula aita eta zu ezagutzeak dakarrela guztiontzat betiko bizia. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zenideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eleiza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan. Eta gizakia salbatzeko. Onartu jauna gaurko Eguberri festaburu honetan, zurekin adizkidetzen gaituen oparia. Hau baita gizakiak zuri eskain diezazueken. Gorezpenik bikainena. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Jauna gandozkago. Eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna aita guztiz santu, jainkoa guztidun betiereko horri. Gizon egin den hitzaren misterioan, zure aintzaren argi berria sortu da gure bihotzetan. Eta orain jainkoa agerian ezagutzen dugularik, berak garamatza ageri ez direnek maitatzera. Horregaitik, aingeru eta goiaingeruakin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, iren guztien jainko jauna, Hosanna, Hosanna, Hosanna zeru goienetan. Zeru lurrak bete
santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz, eta odol izan daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio gontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin, kaliza harturiz, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogan izan jaunda, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan jauna, mundu honetatik zure gana eraman dituzun, Aizpurua Urdanpileta familia, Ubigain Manzisidor familia, Juan José, Lauri eta Maritxo, Antxon, Egaina Epelde familia, Martija Manzisidor familia. Zeure zerbitzariak, eriozean zure semearekin bat egin dutenez gero, piztueran ere, berarekin bat izan daitezela. Era berean izangoan jauna, pizteko itxarepenean joan diren gure zenide guztiak. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren zenar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta irakatziari jarraituz, beldur gabe, esan dezagun, gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naira, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu utzi tentaldira erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Zure semearen etorrera zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indara, orain eta behin. Errukizak izkiguaren, gu guztio betiko bizitza iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren zenar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun,
Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindute irakatziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, tor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu utzi tentaldira erotzen, baina atera gaitzatzu gaitzen. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotza, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zukentzen duzu munduko pekatua, maiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzua jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi, zure etxean zartzu. Eza azuzdak. Orain jauna hartu nahi duenak, geratu bedi zutik. Gainerantzekoak eseri zaitezkete. Después de para la colecta, para los gastos de la parroquia. Erditikan, Alde bilakein azbale.
egin dezagun otoitz. Hauna, bizabukaera hontan eskertzen dizugu, zu gure gana etorri gaetik, zu guri zeure aitaren aurpegia erakutsi gaetik. Geuk ere antzera, izan gaitezen, aita hon horren testiguak. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bereinkatzu zaitazela, jainko aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Orain, Harritokitako amaren 9. hirugarren eguna hasiko dugu. Gurutze Santuaren. Harritokietako Andre Maria, zugana gatoz arratzalde honetan, zure bihotzean gure barreneko kezkak eta pozak, zailtasunak eta ilusioak ustera. Ez gatoz eskatzera, ekartzera baizik. Zugandik ikasi bai dugu, ematean duela gizon emakumeak, ondasun iturri benetakoa. Ikusi zaitugu, jangoikoari zure baietza osoa, zure baietza ematen. Ikusi zaitugu, baita Jesusen bizitzan, zure amatasuna, zure izate osoa ematen. Gu ere, gero eta gehiago emankorrak, eskuzabalak izaten zaila gaitezela. Gure egoismoa utzi eta ikas dezagula besteen nekeak kontuan izaten. Ez zeitzagula bihurtu gure beharren konponbide erraz. Besteen beharrekin arduratzu izateko eredu baizik. Ama ona, horixe da, 9. urren honetako gure eskaria. Zure ermitara etortzeko ahalegintzen garen bezala, zaila gaitezela, besteen beharrak gure bizitzan kontuan izaten. Izan dezagula otoitzaldi hau, benetan irakasbide. Eukaristia ospatzean, ikas dezagula zure semeagandik gure gorputzak ematen. Gure bizia eskaintzen. Kontura gaitezela, aitaren aukeratu izateak, besteen alde gure buruak eskaintzea dakarrela berekin. Jakin dezagula, puskatua eta zauritua izateak, jarri zuela zure semea betiko Paskoan. Ikas dezagula benetan elkar maitatzen, horixe baita Eukaristia egitea. Maita dezagula, gizon emakume bakoitza, zuk, Maria, neurri gabe
maite duzun bezala. Grazia asko eta errukizko ama, gordeta zaindu gaitzazu orain eta gure heriotzak orduan, aintzasko gertakariak, Jainko semearen piztuera, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Aintza aitari semeari eta Espiritu Santuari. Grazia asko eta errukizko ama, gordeta zaindu gaitzazu orain eta gure heriotzako orduan. Bigarren gertakaria, jangoiko semearen zerura igotzea. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik amen. Santa Maria jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen. Santa Maria jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen. Santa Maria jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen. Santa Maria jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen. Santa Maria jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen. Santa Maria jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen.
Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Hasieran zan bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen. Hirugarren gertakaria, Espiritu Santuaren etorrera. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Aintza aitari, semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta errukizko ama, gordeta zaindu gaitzazu orain eta gure heriotzako orduan. Laugarren gertakaria, Andre Mariaren zerura jasotzea. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen.
Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzako orduan, amen.
Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotzako orduan, amen. Agur Maria. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotzako orduan, amen. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotzako orduan, amen. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotzako orduan, amen. Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotzako orduan, amen. Aintza, Santa Maria, Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure eriotzako orduan, amen. Hasieran zan bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen. Bosgarren gertakaria. Andre Mariaren zeruetako aintza. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Aintza aitari, semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta errukizko ama, gordeta zaindu gaitzazu orain eta gure eriotzako orduan. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, Andre Maria Santua, Jangoikoaren ama Santua, Virginiaen Virginia Santua, emakume guztien artean bedeinkatua, gizadiaren ospea, Jainko herriaren aintza,
Eleizaren irudi argia. Zorionekoa sinistu zenuelako. Zorionekoa itxaro zenuelako. Zorionekoa maitatu zenuelako. Eleizaren ama. Batasunaren ama. Misioen ama. Gizon emakume guztien ama. Grazia guztien etorbidea. Gure bizi eta itxaropena. Itxasoko izarra. Zeruko poza. Zerura jasotako erregina. Aingeruen erregina. Santu guztien erregina. Izadiaren erregina. Jainkoaren bildotza, zuk kentzen duzu munduko pekatua. Jainkoaren bildotza, zuk kentzen duzu munduko pekatua. Jainkoaren bildotza, zuk kentzen duzu munduko pekatua. Otoitz egizu gure alde Jangoikoaren ama Done horrek. Otoitza, Jainko jauna, pozez bete zenuen mundua, Jesukristo gure seme, gure jaunaren biztueraz. Egizu, haren ama Maria Virginiaren otoitzez, betiko biziaren zoriona iritsi dezagula. Jesukristo gure jaunaren bitartez,